Bideo erreportaje honetan erlezain baten gora berak biztaratu nahi izan ditugu. Erleen zainketan dauden oztopoak, arriskuak edo eta bestelako bitxikeria kontatzeaz gain, zaletasun edo ofizio honek eskatzen duen lana ere erakutsi nahi izan dugu. Horretarako Markina Seminen bizi den baina jatorriz Mutrikoko Zaziolakoa den Josean Oztolazarekin elkartu gara. Bere kasuan erlezaintza zaletasuna da, berak dioen moduan ordu asko kentzen dizkion zaletasuna. Eta nola ez erlei buruz berbetan hasita ezin ahaztu Asiako liztorraren inbazioa. Eta guzti hau kontatzeko beste behin ere protagonistaren azalean sartu gara. Erlezainaren trajea jantzita Euskal Erleari alegia erle beltzari aurrez aurre begiratu diogu. Gaztetan, ba, beti aukin eban, bi hiru erle aukitzeko ofizinua, eta aukin itun, ba, gutxi batzuk, baina gero lagunekin sartu, juntau ginen alkarri lagundu az da bar, ba, orduan ja salto kuantitatibo ondisea egin gendun, eta ja erle kopuru ondisea ipini gendun, kanpora trasuma, mobidu erla, Burgosa, Naparrura, alkarri lagundu az da bar, ba, orduan ja salto kuantitatibo ondisea egin gendun, da, kualitatibo bai, ze alkarri laguntze horrek, ikesi ere askoz gehiago, norbean kontura barik, ba, bueno, dano dakiguna alkarri zabalduaz, feritare jun be bai, kanpoko ferita, eta beti Espainia guztin be ezagutzen ditugu, eta asko ikesten da. Bazkai baten ikesi dezakezu, ba, urte askuan zeurokan kasa ikesi zin dezakezuna. Ba, kontaktua derrigorra da. Derrigorra. Hori esaten dabena, ba, erlia ipini eta berak egingo dabe, hori ez, berak ipini, in bai eta ez, lagundu imitzezu, erregina zela dauden, gaztiak, ozarrak, fuerte dagoen, geixua geru eta arazo gehiago da erleekin, geixuak ez badia, parasituak dira, gero listorra, eta arazo asko dago erleekin, eta gainea guri okurrio bihar, ba, nun eta hemen, ez, ba, pinua besteik ez dagoen, Tokio honetan, ba, erle zain izatia. Hau oso ona da, ze euria behar da derrigor, euria dagoenege badu, eta paraizu izango litzateke, ba, gaztainia, akasixa, ginarria, gardua, gardubera esatetzuna olakuak, hemengo pinu ez dago ezer ematen, orduan bariedade handia egotia, zelaixak ebai, baina hemen hektare asko pinuak zehaiten du. Uriak ekartzen du atzenean loria eta loriak ekartzen du estixa. Danak etzaizkigu etorri, ez? Barroa, gehiena, listorra atakatzen da asko, listorra baigisa zen buna hundiba da, jendiek ikusiten du, erlezainak ez direnak ere bai, baina benetako ondinoi pekatua edo zera daukagu barroa, da parasito bat, isilikan kaltia egiten duena, ez? Eta nik beti ipintzen dut adibide berdintzua, ez? Pertsona ere sidak berak ez du hiltzen, baina debildu egiten du, defensei gabe usten du, eta gero, ba, ozei, pneumonia, katarro batek hiltzen du pertsonei, ba, erleera horre barroa horrek ere berdin egiten du, ez? Debildu egiten du erlea, defensei gabe, eta gero lehen, ba, diarrea bat, ozein geixok, ze egiten du. Lekuak ere kosta egiten dira topatzen, ze jendiak esaten du, ba, erlia salbaun bida bestela mundua galduta dago, baina gertua inok ez ditu nahi, ez? Orduan, eta ez da izer gertatzen, erlia ohitu egiten da. Idatzita dago, konprobauta dago, erleak, adibidez, frutu arboletan, keixa txiki batzuk adibidez ipini dezakegu, zare batekin nire, bi keixa, bi kerezi ondo, bat tapau zare batekin erleak sartu ezin dana bere lorak polinizatzea, da aldemenian beste bat, ba, polinizatuko duena, biak berdin hartuko deuzkia, biak berdin euria, oepela edo otza, ba, erleak polinizatzen ditun, frutu, gerizondua edo fruta horren aleak, asko zedarragoak, ugariagoak dira. Orduan, erle dunak, erle zainak,
jasoko du zerbait, baina baita ere haren jabeak. Orduan, girasolera eramaten bat ditugu, adibidez, iruti bat gehiago, hasi txikitan, hasiak gehiago, pipa gehiago hartuko ditu. Eta Estatu Batuetan hain zuzen, hasitako erabiltzen dian trebol erderaz edo frantses belar horren hasiak ez iruti bat, 200 aldiz gehiago hasi txiki hori hartzen du. Edo almendruetan horregatik ordaindu egiten dute kamioika erleak eramatea almendruak polinizatzeko. Edo kibiak jai aukiko luke erlerik gabe, kibiak haizeakin zerbait polena mobituko luke, baina erleena da funtzio gaundina, horregatik alkilatu egiten die erleak, bai kibia, bai almendruak polinizatzeko. Erlebeltza esate zaio hemenguai, bai, apresiatua da, gogorra da, bai. Jendiak polinizauta hitz politak, baina inork ez du nahi, badaude sistemak, ez? Hor, batzuk Riojako bodegan, padrinatzen dute barrika bat, adibidez. Bueno, padrinau da daiteke erla kaja bat ere, bere estixa zea bat, zesango nizuke, bere apadrinautako erle horren estia eramanaz, o badaude sistemak ere, jende batzuk egiten dute hori ere bai. Edo estia gehiago konsumiuz, batez be hemengua. Euskolabelian sartuta gaude, eta gure estia izenakin, Getarian daukagu planta, Giesberri duen plesak izena, eta gure estia da gure erle, esti mota, izena hobeto zan da. Eta ekoizten ditugu, mila lorea hemengua, basoko estia, Araban, batez be, Ginarria, bai, Araban, Santander aldera, Burgos, Iparra, Girasola, Romeruan ere bai Naparruan, pixka Romero apur bat, holako esti mota horiek zaiten ditugu, gero aparte egiten ditugu estiakin, da polenakin, da geleakin, trifasiko deitzen diogunak, energetikoak, deport. Bueno, ez dia dana da energia, azukre mota asko dituen, baina horrez aparte polena eta jalea erreginan janari hori ematen nahaztauta, oso energetikoa bihurtzen da. Neguan bakean jaten utzi bierzakue, konsumo desente haugitzen du erle batek, bi gauza behar dira ondo pasatzeko negua, bat janari auki dezatela, eta bestetik familia, erle familia, kopurua handiagoa izan dadila. Errez temperatura erleak berotzen du, jana baldima dauka errez temperatura mantentzen du. Horregatik multzo handi batek errezago lortzen du temperatura hori multzo txiki batek baino. Multzo txiki horrek janari asko behar du, kopuru txikia denez berotasuna lortzeko esforzu gehiago behar du. Orduan, esan dezakegu kopuru normal edo handi batek, konsumo gutxio duela, proporzioa maintza seguru, familie txiki batek baino. Eta orduan bi hoi egondo, ez da batzuetan gertatzen da, erlek kopuru handia eta jateko gutxi, hori ere gaizki. Eta jateko asko, eta erlek gutxi, bebai, jateko sobrauko zabibai, baina berotasun otzagatik hilgoi diez jateko faltia itxik. Orduan hori negua pasatzeko, gero udaberrin hasten geha, indartzen, jateko pixkat ematen, erregina arrautzak ipintzen inzentibatzeko, arrautzak ipini dadin, eta azkar etorri dadin familia hori bere numero normaletara, eta estixia batzeko zenbat eta erle gehiago hobe da. 20.000 erle, kilo bat egingo baluk estia, 40.000 ez duiten bi, baizik, askoz gehiago, potentzia, relazio askoz handiagoan egiten du. Orduan, erle asko behar da, baina kontuz ibili behar da, erlakumerik ez botatzen. Orduan, leku eman behar diogu. Hemen arrautzi ipini dau, argizari berrez ipintze jako nien izan. Etxo hor zanganua bioiek. Uhum.
Hemen erregina. Hori, hori, epur de luze hori. Hemen, hori guzti oso. Hori xe da, filma mundu. Haitxe. Hori xe da erregina. Erregina gazteak mantendu behar ditugu, ze erregin zarrak erlakumea botatzeko propenso azkarrago botatzen dute. Eta horren gainien egoten ga, revisioa eginaz, lekua, erlakuma batzuk kenduaz, eta hortik eta gero, ba, segun zen lora datorren, ba, mugituz, oburgoza edo naparrura, hemen batez be presta udaberria ona baldima da, egiten dute, ies polita izan zen, eta mila lore egin zuten akasixa, gaztainia, sasixa, hemen ba, sasixa da honen eta ergo zergatik, ba, gehienetako bat dagoelako, sasixa, orduan sasik lorea, esti emankorra da eta horre dira prozesuak, da gero kentzen diogu estixa udaz agostu iraila segun ze lora mota dan eta gero ba, botikak eta ipini estixa kendutakuan lehen esan deten barroa horren aurka botikak sartu beharra dago tira batzuk ja estixa kenduta gerora bestela ez dadin pasa estira botika horiek eta gero ba, bake-bakien lagan egua pasatzen. Asko dazkanak ba, gaur hemen bihar beste erletoki baten, bestien atzenean, ba, danakin bukatu ezin nien berriro ere azteko, ziklua azteko, beste lehengo erletegitik, eta asko dauzkagunok, ba, bai, egun asko eta ordu asko sartu behar dira bai. Erleik potentiena ekainan bukaera aldea edo izango dira hemen erlei indartzuenak eta aukidezake ba, agian 80.000 erle, batek, kaja batek. Orduan ba, bakoitzak segun zema azkan, 800.000, ba, pentsa milioiak, milioiak. Jatsi egiten da erle kopuruan eguan, eta esan behar da bai, erleen bizitza total desberdina da. Udara arte bizi, udazkenera arte bizi din erle danak, ba, bizi, laro, berrogeta bost bat egun bizi du batazaz beste erle batek. Baina lana buruz ba, gaztau iten dira, hil iten dira. Enkambio, negua pasabia den erliak, generazio berri bat udazkenia jaixotzen da dana, grasak eta dana desberdin elikatuta, eta horiek ze hile bete arte bizi daiteke. Besteak batutako estiaren kontura. Orduan, moraleja bat atea dezakegu, lana ez da ona izango, ze batzu lana egiten dutena 45 egun bizi dira, eta arek egindako estiarekin negua pasatzeko, ba bestiek zei urrungo udaberri harrapatu behar dute. Normalian, paraje hotzetan ez dute umerik egiten neguan, naiz eta hemen kostan bai, hemen ez dia gelditzen umeinan, zet negu biguna danez kostan, ba, urte guztien jarraitzen dute umeinan bai. Erleak bere edade bakoitzakin bere lana du. Erle gaztia jaiota laster, bazten dira, erle kaja garbitzen, hildako bat baldima dago kanpora ateatzen, zikinak gartesak daude gainea, aprobak daude, erle bat garbia dan, erle bat esaten detenia, erle famili hori garbia dan, ez dana erreginan gora beri izaten da. Gero bere gaztia danien baita ere argizeria egiteko bere glandulakin, edozein edadetan ez dute argizaria egiten, erle gazteak egiten dute argizaria, jaten eman umea itare bai, eta erle gazteak. Kanpora sartuta erten ikusten ditugun erle horiek ja zarrak dira, azkenengo etapan, ba, polena batu, nektarra batu ezti egiteko, edo defensa egin. Pikatzen den horiek, okerroiek horrek erle zarrak izaten dira. Gaztiak bigunauak izaten dira, eta horre telebistan da ikusten ditugun erle bizarroiek, erle gaztez osatuta, trukilo bat badute. Erle gazteak dira normalian, eta ez dira hain okerrak, pikatze aldetik. Eta gero, ba, eurak abisatzen de, batzuk badaude kanporago izien goizu urtean, lorak aurkitzuen dituenean, ba, euren dantzan bidez, ba, abisatzen die, beste pekorea dorai, ba, nun dagoen, euskiakin orientatuz, GPS beharri, bueno, euren GPS-ia aukiko dute, ba, nun dagoen, orientatzeko, lorea nun dagoen, da lorai eta juteko beste denak, abisau eta ba, nektarra batzeko.